Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 4:00 6 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den Masters CaixaBank txapelketako 5. jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu. Gogoratuko dugu, sailkapena une honetan nola dagoen, lehen postuan Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena dira 4-lau partida irabazita, Altunak eta Iztuetak eta Zabalak eta Imazek 3 irabazi dituzte, baina tanteoa dela eta Altuna eta Iztueta 2. postuan eta Zabala eta Imaz 3. postuan dira, Artolak eta Rezustak, Lasok eta Tolosak eta Jakak eta Martijak Urrena Ezurren 2 puntu dituzte, eta Ezkurdiak eta Albisuk eta Peña Zabaletak oraindik ez dute punturik bildu 4 jardunalditan. Jardunaldi dramatikoa dela esan genezake, izan ere jada lehen fasearen erdia baino gehiago pasada eta bikote askok puntuak pilatzen hasi beharra daukate arazoetan sartu nahi ez badute. Urrutira joan gabe, Peñak eta Arangurenek eta Zabalak eta Imazek gaur 12 egunez jokatuko dute Azkoitiako Gurea pilotalekuan, eta hemen Peñak eta Arangurenek bai edo bai irabazi behar duten norgehiagoka da. Jose Javier Zabaletak, berez gogoratu behar baita Peñak eta Zabaletak osatzen dutela bikote titularra, Jose Javier Zabaletak asteartean egin zuen probatxoa, baina badirudi oraindik ere ez dagoela jokatzeko moduan, eta bere ordez beste behin ere Aitor Aranguren ezarri du enpresak, eta, esan dezakegu hemen Zabala eta Imaz irtengo direla favorito. Ander Imaz asko jokatzen ari da, egia da Gasteizko finalean txakalaldi bat izan zuela, baina orduzkeroztik asko jokatzen ari da, ikeragarri ematen, berme handia emanaz, pilota urrun jarri atzelariak asko behartuz, eta gaur Peñak eta Arangurenek irabazi nahi badute, batetik Arangurenek atzean tarteka Imaz dominatu egin beharko du, eta Peñak aurrean asko asmatu, baina aurrean ere Javi Zabala izango du, beti gora egiten ari da txapelketa honetan, hasiera etzion oso ona ere eman nahiarako aurrelariak, baina Altuna eta Iztuetaren aurka jokatu zuten norgehiagokatik asko jokatzen ari da, aurrean bizi, pilota asko luzatzen du ezkerrez, ikeragarri indartsu, eta horregatik Zabala eta Imaz irtengo dira nire ustez lehen partida honetan favorito. Bihar Gernikan Artola eta Rezusta, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka arituko dira. Hemen Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito, bikote oso sendoa osatzen ari dira. Jon Mari Ezkurrena badakigu zelari jotzailea dela, partidaia gehienetan edo partidako faseia gehienetan dominatu egiten du atzeko kuadro horietan, eta bihar ere iruditzen zait antzeko zer edo zer gertatuko dela Gernikan. Egia da Beñat Rezusta izango duela aurrean, hau ere beti gora dator, hasieran pixka bat kosta egin zitzaion, Gasteizko finalean ere ez genuen fin ikusi, baina aurrekoan jada Ezkurdia eta Albisuren aurka asko eman zion pilotari, berme handia erakutsi zuen atzeko kuadroetan, eta beti gora datorren bikotea da Artola eta Rezustarena. Hala ere iruditzen zait Rezustak atzean Mari Ezkurrenari tarteka bizkarra erakutsi ezean, Artolak aurrean ez dituela abagune asko edukiko, aldiz Peio Etxeberriak bai, eta horiek amaitu egingo dituela zenoztarrak, eta horregatik Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena bigarren norgehiagoka honetan favorito irtengo dira. Larun batean, Ordizian, Ezkurdiak eta Albisuk, Jaka eta Martijaren aurka jokatuko dute. Hemen Ezkurdiak eta Albisuk puntuak pilatzen hasi beharra daukate, eta iruditzen zait partida honetan favorito irtengo direla Ezkurdia eta Albisu. Egia da, ez dira bat ere bermerik ematen ari txapelketan zehar, Albisu atzean oso irregular ikusten ari gara, eta Joseba Ezkurdiak aurrean partidan ere momentu oso zehatzak ditu, hau da batzuetan pilota oso ongi mugitzen du, besteetan baina asko kostatzen zaio, defentsan ongi ari dela esan daiteke, baina asko kostatzen nahi zaie, eta Jaka eta Martija berriz oso ongi jokatzen ari den bikotea da. Julen Martija atzean berme handia ematen ari da, eta Eri Jakak dituen abagune eta nia beti tantoa amaitu egiten du, eta une gozoan daude. Hala ere, partida oso egokia da Ezkurdia eta Albisurentzat lehen puntua ateratzeko, eta iruditzen zait eurak irtengo direla favorito. Atzean Jon Anderrek bermea erakutsi beharko du noski, beste partidetan baino gehiago,
baina aurrean Ezkurdia pixkanaka sentatzen ari dela dirudi, eta ea zer gertatzen den partida honetan. Eta jardunaldia ixteko, Zarautzen sekulako partida daukagu, Altuna eta Iztueta, Laso eta Tolosaren aurka. Altunak eta Lasok ez dute elkarren aurka jokatu, pentsa buruz buruko finalura jokatu zutenetik, orduko hartan Jokin Altunak erraz irabazi zion Unai Lasori, ea orain zer gertatzen den, eta ikusi beharko da, ea batez ere atzeko kuadroetan txapelketa nola doan ikusita eta Iztuetak gehienean dominatu egingo du Tolosa, aurrean Altunak ere, eta horregatik Altuna eta Iztueta irtengo dira favorito. Asko jokatzen ari dira partida guztietan, egia da, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka, horixe, azken une horretan ez, partida gogorra zioan, azken unean Mari Ezkurrenari txispa erabatekoa etorri zitzaion, Iztueta jada nekatuta zegoen, normala da noski, baina iruditzen zait partida hau ere Altunak eta Iztuetak aurrera aterako dutela. Hauxe beraz, uste duguna, ea zer ematen duen Masters CaixaBankeko jardunaldi honek, gogoratu gaur geroago Peñak eta Arangurenek Zabala eta Imazen aurka Azkoitian jokatuko duten norgehiagoka horren analisia egingo dugula, bihar Gernikako arena ere, eta igandean Zarauzko arena ere. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.